Nik azaldu nahi izan dut apurbet azken 40 urtean egon diren aldaketa batzuk gizarte zientzietan, teoria aldetik, ibilbide, holan esan dut, ibilbide akademiko bat neurri batean, edo teoriko nago duzue, eta nola jarrera kontzeptua momentu batean zalantzan egon zen, krisian, nola gero diskurso eta diskurso analizia erabili dugun, nola gero afektu bira bat egon da, eta afektuak astu eta samarra zeudenez berriro berreskuratu ziren garai batean, eta nola gero azkenean ikuspegi integratzaileak behar ditugu hori, batez ere ikerkuntzari begira, eta gure ikerketa, eta gure metodo, eta gure holakoi begira. Gero ekintzara nola eraman hori dena eta zer ikasi hortatik laburtzen saiatu naiz, ideia batzuk emanez, eta batez ere azpimarratu nahi izan dut oso kontuan hartu behar dugula, batetik hizkuntza batean aritzeko gure egoeran, hau da hizkuntza minimizatu baten egoeran, oso funtsezkoa dela afektibitatea, eta hori landu egin behar dugula, jakin behar dugula afektuak ondo lantzen. Tresna bat hain zuzen diskursoa da, diskursoen bitartez afektuak neurri batean harrapatu edo gutxienez mugiarazi aldira, baina ez bakarrik diskursoa, hau da diskursoaren nolabait harrera kondizioak zein diren hartu behar dira kontuan, eta kondizio edo egoera horiek kontuan hartzen balditugu, orduan oso argi eduki behar dugula, kasi lehenetzi behar ditugula afektu, nik koreografia hitza erabili dut, afektu koreografiak, baina bestela esan genezake besterik gabe harreman eta praktika afektiboak. Eta horiek nolabait gure, kasu honetan, euskararekiko atzekimenaren arragoak izaten direla. Plaza esan dut, plaza elkargune edo besterik gabe harreman gune edo olako hitzak erabili ditugu, plaza nik uste dut metafora edarra dela, baina plaza esaten dugunean da jendea elkartu, jendearekin egon eta batez ere praktika izena errepikatzeagatik edo praktika afektiboetan aritu. Nik esaten dute afektoak ikasi egiten ditugula harreman hurbilenetan, harreman zuzenenetan, eta hori behin ikasita zabaldu aldugula zera abstraktu edo orokorretara. Adibidez, aipatu dut, euskararekiko atzekimendu askotan ikasi da besterik gabe etxean edo lagunen artean, eta ez diskurso abstraktu baten bidez, ez? Gero garrantzitsua dira diskursoak, eta ikusi dugu gero Marinaren jardunean oso ondo argudioak behar ditugula, baina argudio eta horiek behar ditugu azkenean harreman esan genezake polemikoetan, baina afektibitatea aurkitzen dugu beti bestelako praktika esanguratsu batzuetan. Praktika horietan gure subjektibotasuna nolabait sortu eta garatu eta adierazi ahal izan dugulako. Nik uste begibiztako kontu bat dela eta honetan ere badaudela itsasgorak eta itsasberak, ez? Eta momentu batean guretzat oso garrantzitsua, euskalgintzan oso garrantzitsua izan da batasuna eta kohesioa eta batera jotzea, eta hori adibidez subjektu kolektiboa sortu ahal izateko beharrezkoa da, baina gero subjektu kolektibo hau ez zen sortu bere burua azteko edo bere buruari begira egoteko. Sortu zen inguruko errealitatea aldatzeko, eta inguruko errealitate hori aldatu ahal izateko kontuan hartu behar dugu euskara bizi behar dugula oso egoera desberdinetan. Eta euskara, ez euskaraz bakarrik, euskara bizi behar dugula, sentitu eta bizitu behar dugula oso egoera diferentetan. Eta hori ahaztu egin dugu. Pentsatu izan dugu, erreakzio, politika, jokabide berberak izan behar genituela leku guztietan. Eta hor ahazten dugu, lehen esan dut, adibidez, diskursoen harrera kondizioak egoera zein dan, ahaztu egiten dugu hori, baina ahaztu egiten dugu ere egoera horietan personek nolabait euren subjektibitate hori jokoan jarri behar dutela, eta batzuetan guztiz kanpo dagoela, eta ahaztu egiten dugula, hain zuzen,
heterogenidade hori.